Inon bada lekurik, gizakiak berak apaindu eta berriro ere hartaz jabetu nahi duenik, bizitza arriskuan jarriaz, leku hori portuetako ur barrenetan dago. Zenbat nahi kontrario izanagatik ere, hango kondizioetan, animalia eta vegetal espezie ugari gai dira han bere bizilekua egiteko. Bizkaiko golkoan, Kantauri bortitza agerian, Bilboko portuak privilegiozko lekua dauka Arko Atlantikoaren bihotzean. Eta hortik dator gero portuko urek mundu osoko trafiko etengabea ezagutu beharra. Portuko jarduna urrazalean egiten da, itsaspean gertatzen denaren berririk gabe. Han, sakon-sakonean, ezin konta ahala izaki ari da gordeleku eta janari bila, dikearen eta olatuen joanetorriaren gordean. Harrigarria da hain denbora gutxitan, nola joan diren portua kolonizatzen algak, itsaskiak, lanpernak eta hainbat motatako izaki biziak. Hori lanean gabiltzala ikusten dugu. Bilboko portupeko kaiak, espezie asko eta askoren etxe bihurtu dira. Kolonizatzaile ausart hauek, halako egun batez iritsi ziren Abrara. Ustez, elikagai eta gordelekua aurkituko zutelakoan, baina horren lekuan hormigoizko arrezife gotor bat aurkitu zuten. Laster asko ekosistema zoragarri bihurtuko zutena. Lehenengotan, espezierik niminuenak heltzen dira, xumeenak, izaki mikroskopikoak, sustraktu artifiziala bilbatuz doazenak, honako honetan bezala. Beraz, pelikula organiko txiki eta bizia eginez doaz. Horra, kolonizazioaren abiapuntua. Jende gutxik pentsa lezake, urpe hauetan, komunitate koloretsu zabala bizi dela, lanari fin ekiten diona geroa eraikitzeko asmotan. Baina nortzuk dira inguru berezi honetan bizi diren izakiak, argaitzazuen lagun eta goazen eurok ezagutzera urpeko bidaia zoragarri honetan. Kanpoaldeko abrako lanei ekin zitzaienean, portuko autoritateak, hasi-hasieratik erabaki zuen, informazio biologikoa izan behar zela Bilboko abrako urpean zegoen guztiaz. Guretzat, garrantzitsua zen, jakin nahi baikenuen, nola erantzuten zieten komunitate biologikoak, bai kutsaduraren eraginari, bai deskutsatzeko ahaleginen ondorioen eraginari. Ba,
Guretzat, hasi ginenean, mundu erabat ezezaguna zen. Ur sakon eta zikinaietan murgildu behar izateak. Zalantza geneuzkan egiten ari ginena zentzuzkoa ote zen. Alaxe da, ez da zientzialariei beraiei ere, ez hitzaien burutik pasatu zer gertatzen ari zen portuko urpeetan. Santurtziko herriaren parean, itsasadarrak bere protagonismoa galdu bat dauka. Han benetan hasia da itsasoko bizitza. Materia organiko oparodun ur hauetan, mekiloia izan da lehenengo kolonizatzailea. Iragaztontzi txiki bat balitz bezala, egunero 100 litro ur iragazten ditu behar duen elikagaia eskuratzeko, eta horren bidez, urak arazten eta garbitzen laguntzen du, bere modura bada ere. Maskor gogorrez babestua izanagatik ere, muskulua janari estimatua da arrain batzuentzat, esaterako zarbo hauentzat, edo bledidoren batentzat, errukirik gabe lapurretan egiten dielarik. Balestarrainak ere ez du oturuntzatik aparte ibili nahi. Begi irteneko izaki hau, ohiko apopilo bihurtu da. Muskulatura paregabea dauka, eta masailezur indartsua, zeinez nekean dirik gabe hausten duen bibalbo preziatuaren oskola. Irakasle eta arrain bitxi hauek ez dira baina itsas urpeetako biztanle bakarrak. Burdinaren eta itsasoaren joaz hasi ginen, eta hori geure izatean daramagu. Bizkaiko jaunak, hiribildua sortu zuenean 1300. Urtean, honela esan zuen, fago población ebilla de este lugar que dicen Puerto de Bilbao. Ez dago zalantzarik beraz, hemen portua zela hiribildua izan baino harinago. Lanerako itxuak, bizkaitarrek egokitzen jakindute historiak ekarri dizkien moldeetara, eta ekintzaile izate hori urpean bertan ere ikus liteke. Algak, forma eta kolore askotariko ekintzaileak dira. Zernaitako girora egiten dakitenak. Eurak dira beraz, lurrean agertu ziren lehen izakiak, eta kai honetara etortzen ere, eurak lehenak. Itxasalgei esker da gure planeta oksigenoduna, eurek sortu dute daukagun oksigenoa. Algak oso garrantzitsuak dira itsasoko ekosisteman, eta itsasoan egitura berriak agertzen direnean, esaterako portuetan, algak lehenengoetarikoak dira. Eurek antolatzen dute komunitate osoa. Pozarren jarri ginen espezie berri bat topatu genuenean hemen, Bilboko portuan. Espezie berria, egundaino ez ezaguna. Eta guk hementxe aurkitu genuen, portu honetantxe. Algen arteko espezie batzuek, urrats bat harago eman zuten bere bilakabidean, eta karbonato kaltzikozko armadura garatu, defentsa ezin hobea depredatzaileei kontra egiteko. Hormigoizko blokeen gainean lekutzen den egitura biologiko iraunkorrau, bertako animalien eta vegetalen espezieen aterpe bihurtzen da.
Portuko eginkizunak, ibaiaren bi ertzak hartu zituen itsasorantzko bidean. Sasoi oparoa izan zenura Bizkaiko ekonomiarako. Bilboko portuak alde txar bat zeukan, oso portu estua zela. Ibai adarrean kokaturiko portua zen, albo banatako etxe eta kaleek oso estu hartuta zutena. Kaien gaineko zabalera, 80 metrokoa baino etzen, orduan normala 300, 400 edo 500 metrokoa zelarik, han hartzeko esate baterako kontainerren terminalak. Beraz, kaiak zabaldu beharrak ekarri zuen, Santurtziko dikearen eta Puntaluzerokoaren arteko aldea erabiltzea portutzat, hau da, kanpoaldeko abra erabiltzea. Badia hau oso irekia dago itsasora, babes urrikoa da, gero artifizialki babestu behar izan da. Ibaien antzera, portuak itsasorako bide naturala bilatu zuen. Itsasoa hirigunetik 14 kilometrora dago. Antxe dago dikeen babesean itsaspeko bizitza, irakiten dagoen bizitza. Animalia talde bitxi batek tapizatu ditu horma artifizialak. Grekoek antozoo izena jarri zien. Lore animalia esan nahi du. Anemona bitxi txikiek eta bere senide handiagoek, anemona arruntek, muskuluen antzera garbiketa lan estimagarria egiten dute. Haien tentakuluek, erne beti, ibaian behera doazen uretan janaria antzematen dute. Koralek ere zeregin berean dihardute. Urak garden izan daitezen kolaboratzen dute. Polipo bakarti diren anemonak ez bezala, gorgoniek koloniak antolatzen dituzte, abaniko ederrak egiten dituztelarik. Borraskak, borraska handiak, hemendik oso urrun sortzen dira, eta zenbat eta urrunago sortu, hainbat eta handiago dira gugana datozen olatuak. Gugana etor daitezkeen borraskarik gaiztoenak, oraindik ere urrunagokoak dira, Groenlandian sortuak, handik 5.000 kilometro hegoalderago. Han baldin bada borraska handi bat, guri itsasoa bidaltzen digu, hori da sor litekeen olatu handia. Olatua ez da soilik guk ikusten duguna, azalekoa, itsaspetik ere badator. Beraz, periodo handiko olatuak sakonean eragin ikaragarria dauka. Esate baterako, gailurren artean 22 segundoko olatu batek, itsaspean 110, 120 eta 150 metrorainoko eragina du. Ondoko sedimentua eragiten du. Horren berri, ongi asko dakite portuen sakonetako biztanleek. Olatuen kulunkan eta joanetorrian bizitzera eginak, arrain askok, sarbu hauek kasurako, hegalkada txiki batez leku berean egon daitezke, krustazio edo argalduren baten zelatan.
Gazteek ere, trebezia handiz praktikatzen dute bere algarrazioa irensten dutelarik. Uraren ikarak, egoiliarrak azkengabeko dantza honetara lotzen ditu. Dantza hau nahitaezkoa da hauen iraupenerako. Garbitze etengabe honek, organismoen ondarrak kentzen ditu, ura berriztatu egiten du, eta nutrigarriz betetzen, itsaspeko populazioa hornituko duten nutrigarriz. Horra nola baliatzen den hartubikola hau, lumero antzekoa dena ezin ederragoa. Gangar luzatu ez, antzematen du uretan dagoen materia organikoa. Bere zilio txikietan atxikitako elikagaia, digeritu egingo du gero bere tutu zutituaren barruan. Olatu hemen, kantauri itsasoan berezi xamarra da, fles luzearekin datorrelako ternua aldetik. Beraz, benetan itsaso zakarra da. Lehen, itsasoak kalde hori hartzen zuen, zabalgune hori, kaldera deitua, eta dikea, hementxe hasi zen egiten. Erronkak inondik ere handia izan zen, 12 metroko sakonerako dikeak izatetik, 30 metroko sakonerako dikeak izatera pasatu baitzen. Hogeita mar metroko sakonerako babesteko dikeak orain dela gutxi egin dira, 80ko hamarkadan. Lehen 12koak ziren, asko jota, Santurtziko modukoak. Babesteko dikeak sakonera hoietakoak ziren. Itxas ondotik onaino, 47 metro ditugu. Hortaz, guk hemendik ikusten duguna bloke nagusiaren ertza da. Ondo begiratzen badugu, urrengoa ikusiko dugu, eta hobeto begiratzen badugu, azpian dituen 8 tonako zatia ikusiko dugu. Itxasberan espezie batzuk, asmotxu moldatu direnak inguru honetara, agerian geratzen dira. Lapek egiteko bat daukate, bere armadura gotorra itxi eta itxi-itxirik eduki. Barruan daukaten urapurra aski izango zaie urik ezaren infernuari eusteko. Agerian dirauten bitartean. Izaki ausartauek, agerian jarrita, arriskatu egiten dute beren burua. Guri aldiz, haiek ikusteko aukera ematen digute, urpera jaitsi gabe. Organismoak gai dira itsaspean dagoen edozein leku kolonizatzeko. Itsasoan zera gertatzen da. Leku libre guztiak daukala, bera okupatu eta kolonizatuko duen organismoren bat. Kompetentzia itzela da espezieen artean, baita espezie berekoen artean ere leku huts hortaz jabetzeko. Horretaz gain, kolonizazio hori ez da horretan amaitzen. Sartu irten azken gabea dago. Beraz, guk arkaitzaria txikita ikusten ditugunean, edo blokeetan, han ageri diren organismoak garaile atera dira.
Animaliarik bada ekosistema horretan leku bat hartzen dakienik, hori edo horiek depredatzaileak dira. Haragijale hauek xede bakarra dute. Eiza. Horra, kabrarroka, kamuflatzen maixu, biktimaren zain bere talaian geldi-geldirik jarrita. Edo itxasizarra, depredatzaile trebea, ibilkera geldokoa izanagatik ere. Bere besoe sartzen duen edozein janari aprobetsatzen du, bizia zein hila. Baina urrauetan eiztari jaiorik bada, hori olagarroa da. Ahalmen hori ikusmena guztiz evoluzionatuta izatetik datorkio. Zefalopodo hauen emea oso ama maitakorra da. Bere bizia kumeen alde ematen baitu. Arrautzak babesten ditu, harik eta lehertu edo umetu arte, ondoren hil egiten da. Hemendik itxasotik 14 kilometrora, hasi zen 1300 urtean, abentura handi bat. Itxasoraino heltzeko zeuden eragozpen guztiak gainditzeko abentura. Oparotasun mota guztien sartu irtenerako ate handi bat ireki dugu. Oparotasun industrial, komertzial edo bihotzekoak. Mundura zabalik dagoen portua gara. Ameriketara eta munduko itsaso guztietarako ate gara. Egun Bizkaiak inoiz baino erronka handiagoa dauka. Bere biztanleen bizikalitate eta progresoari eustea, ekosistema naturalei kalterik egin gabe, batez ere itsasokoei. Horiek baitira datozen belaunaldien salbaleku. Bide luze honetako lehen urratsa, 80ko hamarkadan egin zen. Autoritateek abiatu zutenean, Bilbo eta Beronen inguruko ur zikinen tratamendua, hirietakoa zein industrietakoa. Horrekin, ingurua garbitu egin zen. Gaur, ibaiadar ertzera etorri eta urpera begiratzen duten bizkaitar guztiek gozalezakete horretaz. Hobekuntza hau, itsasadarrean ez ezik, portualdean ere nabari da. Horrexegatik ari dira ugaltzen espezieak estuarioan. Lehenagokoek egin zutenari erreleboa hartu behar diogu. Eta itsasoari eta ibaiei, berek hain eskuzabal ematen digutena itzuli. Geure esku dago, beraz, portualdeko urak bizitzarako babesleku izaten jarrai dezaten. Berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa lusaina. Itxas bazterreko, urgazi bustietan, garbitzen dut arima,
ametxez betea. Euskal Herri osoko mendi guztietan etxean aurkitzen naiz amaren besoetan.